bat bergota maztu eurotan egian, gehi gero gaztua bergota maztu eurotara edo igotzen dela. Eta Turkian ba, behar da suburante dutza lanak edo ba, tukata zaizun auzoaren ba, erakundaren baten. Mm-hmm. Jaku otxarkoaga, eta nire eskaritasen nago voluntaritza egiten bi programa ezberdinetan, bi ordu bakoitza esatu behar egiten. Mm-hmm. Lau ordu guztira. Eta gero beste batzu badaude eskola baten, gero beste da ba, erakundez berdinetan ba, gugaz aurrera beste bada, gero ba, San Fran eme bai ba, eskola ezberdinetan eta erakundez berdinetan daude. Eta bueno, ba, modu bate ba, parte hartzeko auzoan, guk ere ba, ba, zakitetxe hau egitzearen maturken edo zabete egiteko mm-hmm. bai ba, auzoaren dako edo, eta gero ba, oso esperientzia guretako da aberasgarria be bai, ez? Mm-hmm. Azkenean ba, etortzen gara eta benetako integrazioa dago bai auzoan, zautzen dugu emango jendea, eta bar. Eta txarko gana auzoan bertan zer moduz, jendearekin eta nola hartu zaituzte? Oso ondo, bai, ni gainera arrasateko banaz eta bizina zelan apurrate aparte auzua, eta esan da, ba, antzerako. Da apurrate urrin igual ba, kaskotik eta erdiagunetik edo, baina oso ondo. Autobusekin eta metroekin ba nahiko hurbil geratzen da dena. Eta oso ondo, jendea da oso, zakit, zabala eta oso, zakit, edo zer gauza behartasunean edo ba, perrez dago laguntzeko, eta oso laguntxua, ez? Mm-hmm. Uste zaitxuzte dugu akaletik eta, ai, ez da la vecina nueva de otxar, o ba, akite, ba, bagatu zela ikasle batzuk urtero voluntariatza egitera ona, eta ba, posi daude. Mm-hmm.